Kaixo! Heldu da ikasturte honetako Blaitu Minuzeko lehen denboraldia. Pasaren ikasturtan bezala, lehiaketa handiaren aurretik, entrenamendu saioak izango dituzue. Azaroaren 26an emango diogu hasiera ohiko entrenamendu saioi eta abenduaren 3an Euskararen egunean final handia izango da. Aurreko urtean bezala, galderak desberdinak erantzun beharko dituzue, fotokomekin jolastu, eroliusikak asmatu eta irudi ezkutua zein den deskubritu. Hori guztia, ahalik eta bizkorren aurten ere, sari bekainak edukiko ditugu, ezta? Bai, finalean parte hartzen dutenen artean, zozketa egingo dugu sarian hori egokituko zaion jakiteko. Eta zein izango da saria? Saria, Baztango irrisarri lanterako sarrerak izango dira etxeko guztientzat. Sari bikaina parte hartzeko desiatzen nago, saria eskuratuz gero tirolinan erran egiteko. Ederra izango da gurasoak tirolinan garrasika ikustea bai. Animatu etxekoekin euskaraz dibertitzeko aukera paregabeak izango duzue eta bitartean Blaitu Mingaina eta guzti euskara, agur!